Probetan, da hola, ze ondo ikusten zitzaizun, ze ondo zijoazen, ni aurrere, nola ikusi zan? Azkeni joan itzen, ondo prepareta joan itzen, ene ban itxi ezer probe barik, jumarra, modu guztiztara, tirolinak, eta ondo, da justu izan, heldu eta lehenko munien mutien arteko hori jokue irabazine ban, da... Kurriña hartza, hori kizten izan eriko kurriña eustekenian horreta. Hori jazana, bitxu, ja, ez dakit noraino helduko nazen, ze paseko jaten, baina hau momentu eia inok ez tozteke helduko. Claro. Negarrez, emozioagaz, eta oso politizio zan. Egia esan, eskakute lehiaketa batea, ikusten mundu guztia, gehienak, danak ezain prestatuta, baina asko oso prestatuta daudela. Eta ikustezu, irabazin ziet danai, Karo, bai. Horrek markesten asko, nire aventura guzti ez da, kriston konfiantzia hartu neban igan, besti pikustetxu eia, ostra. Horrek bere gauza hona eta txarra dazka konkisten, ez da? Bai. Gero danak ire bila juteituke bai, ez da? Gainera urton nominazioa pedezberdin joan di, ez da? Irabazte mantaldien nominetan man zuzenien duelora, ekipo galtzaieko bat, eta, bueno, azikan libreo initzen. Beste bat, eneko ero amielelengo bidolatara, daia eneko txea joan zanin, argi ukineban, niri bile joango zila, aparte nik pedernala ukineban bai. Pedernala zue itxeko, orduen. Hori oso fin ibilitzan, hori bezalako jendia berdiko lako taldetan, esan ziren, ojatzeko, iretzako bakarrikan, edo zueiteko. Daik esuan dudik euki, Keba, neban du deu, lehenengo gunezan, nion itxengo, zer. Etxian daka gordeta? Etxien deko, bai. Zaskin zuegaz, ezke gauza positibo asko motetxu zen. Moskitu kentzeko. Arroza egozten genuen, atun lata utzetan, botate genuen arroza burbet, daure, dan zuten imini eta egozi arroza, eta, bueno, gitxin ez zeuzer jate zenuen, edo polenta, gure gaznazteu, da itxen genuen zenolako taloan moduko... Eta zui gabe, hau... Zubarik ezin zuen, ez, hor nakor iritsi guan, nakor iritsi guan, eta zua intzian, Bai. Nik hori neban probu, zuena aztai. Baina, bueno, hori gale lehenko guni pernal hartzeko aukeri eta dudeu gabe. Ona. Zueke momentu hon asko, mondo eskuz azkenien. Bai, eta? Dudi, gabe. Eta gero bai zua piste guanien adibidez, zu onduan da moskituak eta ez zituan. Keba, ez, igual, Igual, Keba, zin eskapetan, jejenak. Zian eskapatzen ez da, Keba. Eta gainea hor gainea dana izerdiu zaiagin dana gainea, ez da? Dana gainea, inkente. Da zauriz eta da sartze ziren hone jejenak. Ganaua ikuste zaion bezala, hor zauritzen da, igual. Ganau bakarra guginen, así que gurinet orte ziren. Ai, ama. Eta ikleno esan diak nola prestatu ditzala, baina zehazki nun prestatu ditzan, ni bai txori txiki bat eto, bai kontatu zitxian zenekin ibilitzan a tope. Zeu zeria zantzu, ez da? Bai, hemen egonuan gurekin da, gainea. Bai. Eta hori, Julenek asko lagundu dozten, azkin Julenek horrenik. Matematika etzik asko lagundu, ez da? Ez, matematika ez. Komenteu ez, genuen egin, badazpadan komenteu ez. Baina, jumarra, modu guztiztara, tirolinak, zeberari bekonkiz asko guztutaiako. Claro, eta gainea jendiai prestatziare bai asko gustatzen zaio, eta hor gainea intzian, guain, konkistea jutea nahi, bereziki prestatzen dio konkistea juteko, ez da? Hori iruditzaiten zerbait puntazo bat, ez da? Bai, guk azken eitzen genune bezan, mobil hartu eta beste disino batzutako dueloak eta ikusi, berak zaizten iban, segu zuen. Dazte ginen, da edo zein duelo, eta berakan montetazten dueloa, bueno, gure erara, ez da, gukan berakandeko zen gauzakaz, da danetarik. Violetakaz da granpoiekaz bai arboli goten, edo zer. Sokie bezelan batu ordenin gero botateko, eta... Histori guztik orduan, ez da, trikimaina guztiak. Zeruan gehien kostau zitzaizuna ikastia, o gutxien zenekin eta gehiago entrenau behar izan zenuna? Igeriketa, igual, bai. Ez da holan, ez da nire fuertietariko bat, da azkeniene bakaribien... Igeri inin behar da. Urpioa dago, así que ez padan duelo baten, kokuren baten, beti ukozu... Urpiskat, ez da? Eta... Ordema, bueno, zimaz, piztinara joaten itxen, eta askoripen eban einegiz izan, Baina, bueno, gero ara heldu nitzenien, bikusin eban onena enitzen, zaskin egon ziren biru igerilari onak. Baina, bueno, defendiuten itzen, eta azkin distantze luzi ezien, orduen... Aparte de igeritzen ondoen, fondoa eukitzi. Fondoa edo zeure gorputze ezagutzi, ez da? Ez azteko topera zita gero errementetako.